Hobeto zaude? Alaia, zuri laguntzeko nago hemen. Badakit nire gelara bakarrik joaten. Ez dut eskoltarik behar. Bihar hitz egingo dugu. Atxeden hartu. Zertan ari zara hemen? Ni... zera... Nirekin zegoen. Zerbait gertatu da? Gaizki sentitu da eta kanbamila bat hartzera lagundu diot. Hobeto zaude? Tira ba, seioera. Bihar arte. Bihar arte. Ez ahaztu hau. Eskerrik asko. Berrizu da ondo pasatzera gatoz, Dantzatuta bestera ikasteko asmoz, amets berria ezagutu maitasun hitza xuxurlatu izarazpia oiuratu entzun orain zu noiz datorren udarik onena, bat bi hiru lau bazen. Batzuk ez gara basakadiko gume motoak. Zerua da gure muga bakarra. Gazta gara, ezinekin non dagoen udarik onena, gauza gertu da hau entzungo azena bestera. Ezinekin noiz datorren udarik onena, bat bi hiru lau goazen. Bosko, zertan ari zara hemen? Hartu ura edo behar duztuna eta ospa hemendik. Lanpetuta nago. ezin zara zu izan esadazu etzarela zu Naizela ni, Bosko, mesedez alde hemendik, oso... Ez. Ez. Ezinezkoa da. Zu zara egun hauetan... eta zu zara Zuk esan zenuen nire saltxa misteriotsua dela. eta ausarta Honetaz hitzik ere ez inori. hau ez da gertatu Egunon, Egunon. eskerrik asko atzokoagatik. Ez daukazu ezer esan beharrik. Matx, toma! Ah, ez! Zer gertatzen da? Zer gertatzen da? Arratoi bat! Zer? Nun? Ui! Ez! Nere pelutxea zen. Erori egin zait. Egunetik egunera arraroago zauden eska. Haz, eskapada. Ezabatu. Naiz da beldurrez, etorriaren, zerbait daukat azaletzeko. Iuntasunean, murgildu ninduten, nire barnean hasteko.
Azken hau ez zegoen gaizki. Emanaldia lortu behar duzu, Nahi baduzu profesional bati bidaliko diogu, konponketa batzuk egiteko. Ez ama, nik egingo dut. Ahotsa zaintzen ari zara? Bai, Badakizu hori dela, nire tresna nagusia bai. Lasai egon ama, benetan. maite zaitut. Eta nik zu. Uste dut zure gurasoekin hitz egin beharko zenukela. Ez dut haiek jakiterik nahi. Zuri baino ez dizun kontatu. Eta eskertzen dizut. Baina haiek emango dizute laguntzarik handiena. 1000 aukera izan dituzte esateko, eta ez dute nahi izan. Ziur zaude zure gurasoak? Duela urtebete medikoaren erajoan eta konturatu zen gaixotasun arraro bat akadala. Ez da larria, baina genetikoa da. Eta sorpresa, ez aitak eta ez amak. Bietako inork ez du gaixotasun hori. Ja. Eta orduan konturatu nintzen, enuela inoiz ikusi ama urdun argazki batean. Jaio nintzeneko argazkirik ere ez. Ezerrez. Galdetu eta esan zidaten etxe aldaketa batean galdu zirela. Eta beti etxe berean bizi izan gara. Ados. Nola lagunduko zaitut? Nire benetako ama aurkitu nahi dut. Baina ez dakit nondik hasi. Proposamen bat. Nik zure ama bilatzen lagunduko dizut. Zeren truke? Ez zara ies egiten saiatuko. Basakaben integratuko zara. Onartzen duzu tratua? Boskoren laguna izatera behartzen espanauzu behintzat? Eta nola egingo duzu? Zuk utzi niri. Eta orain dutxatu, eta segi lagunak egitera. Egunon. Norbaitek ondo egin duldo, Egunon, alaia. Hau Madalena tristea. Tristea arrautza nahasi hauek dira. Ez dute batere zaporerik. Seguro ez dela inbesterako. Baina trufa pixka batekin, bikain, geratuko lirateke. Trufa? Nola botako diozu txokolatea arrautzei? Trufa onjo bat da. Pollurra. Eta oso goxoa gainera. Baitortu behar du nik ere ezagutzen ditudan trufa bakarrak txokolatezkoak direla. Zua izela bumboia. Ai, haze tortolitoak. Zer? Tinderreko ohar bat. Tinderra daukazu? Profil faltsu bat daukat, parre batzuk botatzeko. Eta begira ze iritsi zaidan. Beirek Tinderreko profila egin du. Zure zuzendaria izan nahi dut. Alabari laguntza eskatu beharko lioke idazterakoan. De lotxa. Ze fuertea, pasaida taldera bidaliko dut. Ez zaio inori axola leirek egiten duen, bere bizitza pribatua da. Bikotekia da nahi duen bezala bila dezake, ez du ezer txarrik egin. Ups, bidali dut. Ergelak zarete. Kaixo Izar, ez zaitut ikusi gosarian. Entxeatzen ari nintzen. Ja, eta ze moduz? Abestiak eduki beharreko guztia daukala uste dut, baina ez du funtzionatzen. Bueno, ez da inbesterako izango. Ni ere aspertu egiten nau. Eta zu zer moduz? Zerbait esan behartzen idala iruditu zait? Etzen bestelako ezer. Erakutsiko diazu abestia? Espero dut nahikoa lo eginda gongo zarela. Bestela lo zapo geratuko zara. Baizea. Bai.
Profila ezabatu. Ez, aldatu ez, ezabatu. Azkar! Maitane, ETB-tik baieztatu digute gala zuzenean emango dutela. Eta gero, primeranen ikusgai egongo dela. Oso ondo. Maitane, kaixo? Zer gertatzen da? Gertatu? Ez? Zer gertatuko da ba? Dena ondo? Seguru? Ligatzeko kontu horrekin arazoren bat? Arazoren bat? Baizea, zergatik eduki behar nuen nik arazorik. Dena primeran. Very perfect much. Oso arraro zaude. Argi urtetara bidaiatzen, ez dira zure kezkak ikusten, kasurik txarrenean zoriontsu izango nintzateke. Izar, ze ondo. Oso ondo dago. Aspertu egiten nau. Ez etzpa. Utziko didazu laguntzen. Baina ez dakite izarren antzera, nire argia gauez gehiago ikusten dela. Ez dakite izarren artean, nire bidea aurkitu dela. Itotzen hasi naiz abesten, ez dakidalako nor naizen, denbora asko daramatzu izaten saiatzen. Argi urtetara bidaiatzen, ez dira zure kezkak ikusten, kasurik txarrenean zoriontsu izango nintzateke. Wow, flipatzekoa da? Gitarrarekin eta bi hautsetara beste rollo bat da. Elkarrekin egin behar dugu. Ze? Ez. Justu behar nuena da, esan baietz. Bai. Ados. Konponketa batzuk egin behar dizkiot, orain gitarrarekin beste ritmoa dauka eta pare bat gauza bururatu zaizkit. Saiatuko gara berriro? Guazen, goitik. Alaia salatxaga du izan orain. Lehengoa ez dakit. Ez dago asterik. Ados. Eskerrik asko ala ere, Nagore. Saiatu beharra naukan. Agur. Erantzun nire mezuei mesedez, edo hartu telefonoa. Zerbait. Zaindu. June, lagunak egiteko zure aholkuek ez dute funtzionatzen. Zure lagun berezia? Oker nengoen. Ez da hain berezia. Berez oso arrunta da. Super arrunta esango nuke. Hainbesterako da? Leopardozko galtzontzillo pare bat baino arruntakoa. Bosko, zer egin dizu? Egin zuen lehen gauza, nire aitaztikoitza dela esan. Bueno, zu beti ari zara zure aitaz gaizki esaka? Baina ni semea naiz, nik nahi dudana esan dezaket. Ados. Eta zerbait gehiago egin dizu? Engainatu egin nau. Finaren itxurak egin ditu eguneko menu bat baino arruntagoa izan da. Nahaztuta nago, nori buruz ari gara? Oian eri buruz, ala zure lagun bereziaz. Moztu egiten, June etzaitut entzutek. Bosko, bideo deia da. Ikuste zaitut. Joan egin behar dut. Misteriotxu eta userta. Misteriotxu eta userta. Norkitz egiten du horrela?
Nolatan izan naiz hain itxua eta ergela, benetan. Hain ergela naiz? Nirekin ari zara? Zergatik inporta zaizun ikuste dudana? Nire lagunak ez daude hemen eta norbaitekin hitz egin beharra daukat. Jakina, horregatik. Erabat engainatuta edukin nau. Eta orain ez dut begien aurrean ikusi ere egin nahi. Zure lagun berezia? Orain ez da laguna ere. Eta berarekin hitz egiten baduzu? Ezin dut. Zergatik? Berdin dio, ez zenuke ulertuko. Harrapatu zaitut! Keixo, zer moz izarrekin? Ez asmatu nork parte hartuko den izarrekin lehiaketan. Joritzek? Duo bat egingo dugu. Benetan? Ze ondo, koroak egingo dituzu? Ze? Ez, nik gitarra joko dut eta bio kantatuko dugu. Wow, izarrek badaki, norekin elkartu? Zer moduz daude gure Romeo eta Julieta. Gontzal, badakizu bi horiek oso gaizko bukatu zutela ez da. Zuen laguntza behar dut. Bueno, saioa, Irea. Badakik nire koinatu favoritoa izela, ez? Gitarra jotzen irakatsi behar didan. Nire urtebetetzerako ikasita behar dinat. Geratzen den denboran ez miraririk espero, baina saiatuko gaituk. Ados. Bere, Itzol, nik badakizure kontzertuekin oso lanpetuta zabiltzala. Baina ondo legoke noizean behin alabari deituko bazenio. Animoak emateko besterik ez bada. Agur! Ze guapa zauden gaur, Leire. Ea zorterik uzun. Gora maitasuna. Opa, Leire. Opa. Lasai hartu. Dori txokolate pixkat, goxatzeko. Bale, eskerrik asko. Junek esan dit zera esateko. Kaixo, Leire, ez dugu elkar ezagutzen, baina nire babes osoa eskaini nahi dizut. Maitasunak ez du sexu edo adinez ulertzen. Hau pazu, besarkada bat eta musu bat. Baina musu ez dizunik emango, Hori berari utziko diot. Baina zuei ze gertatze zaizue. Albistek egan egiten dute, Leire. Animo! Desio dudan bakarra besarkatuta desegin. Aztu lotxatan nahi duzun bezalakoa izan. Behin biziko gara eta disfrutatu zazu bizitza. Aztu lotxatan nahi duzun bezalakoa izan. Behin biziko gara eta disfrutatu zazu bizitza. Oh, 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 oh.
lotxarenak astuta dantzatu nirekin. Ama, baina zer egin duzu? Maitane! Noiz esan behartzen idan nire argazkia ligatzeko APP horretara igo duzula. Gaizki ulertu bat izan da. Maitane, ikasleek ikusi dute eta bikote kide bilan abilela uste dute. Bueno, agian elitzizuke gaizki etorriko zure malaletxe hori baretzeko. Maitane! Kaixo! Gaur kepa etxaideri buruz hitz egingo dugu. Ez da, Leire? Bai, Maitane. Dakizuen bezala, Joan den Mendeko musikari oso garrantzitsu bat izan zen. Musikaria eta eskultorea. Hain zuzen ere haren eskultura bat ekarriko dugu. Ondo zaindu behar da, dirutza balio dueta. Hau da, grafitirik ez, Lehiaketarena ondo dago, baina hori ez da gauza bakarra. Nik irabaziko dudan azari zara, ez da? Gure baimena beharko duzu. Lehen da biziko gauza. Ondo legoke gurasoei abisatzea. Gala egiten dugunean, ona etor daitezen. Eta gainera oso ekintza polita egingo dugu bihar. Aurkezpen bat! Lasai. Eskatzen dizuegun gauza bakarra da pentsatzea zer egiten ariko zineten zuen adinean 1928 urtean jaio bazinete. Super txatxia izango da! Zurekin hitz egin behar dut. Enizuneten nahi. Ez, lasai. Dentistarekin ordu hartzen ari nintzen. Barkamen askatu nahi dizut. Itxaron. Zoratuta nagoela pentsatuko zu, baina iruditu zait esan didazula? Bai, ados. Asatu egin nintzen zurekin. Lasai, ez da ez gertatzen. Aztuta. Ta beraz, zen moduz liburua? Itxura hona zeukan. Liburua? Bueno, irakurtzen hasi besterik naiz egin. Utziko didazu bukatzen duzunean. Bai, jakina. Bai. Goizeko zure mezu pasibo-agresibo horrek enau harritu, baina oraintxe lagunek bidali diraten hau, zure zuzendaria izan nahi dut. Benetan, Leire, poste naiz, dibortzia gainditzen ari zaren seinale. Bueno, ongi segi. Dena ondo? Zoragarri. Ama, zera. Pentsatut eta... Ez dut bakarrik abestuko, saioarekin abestuko dut. Behar baino berago jotzen ari zara. Mina hartuko duzu horrela. Gizarte zerbitzutako lagun bati zuri buruzko informazioa bilatzeko eskatu diot. Ez dago zer. Eta orain? Zure gurasoekin hitz egitea da irtenbide bakarra. Ez. Alaia entzun. Une honetan lagundu diezazuketen bakarrak dira. Ez dut haien laguntzarik nahi? Modu bakarra da. Ni nire partea betetzen ari naiz. Ni ere bai. Ez zait iruditzen. Alaia. Konturatu orduko kendu nuen. Nire senarroiak mezu bat bidali dit barrez lertzen. Ez zaitain larria iruditzen, eska. Ez? Ez zaizu hain larria iruditzen? Eta ikasleek pasilloan antolatu diatena? Orain jendeak ligatzeko erabiltzen ditu aplikazio horiek, eta ez da zer gertatzen. Ez da zer gertatzen. Bai, Maitane, gertatzen da. Eta badakizu zergatik, nik ez dudalako ligatu nahi. Ez internetez eta ez inola. Orain mota askotako harremanak daude, esperimentatu egiten da. Baina ni ondo nagoen bezala, bakarrik. Horta zein da arazoa? Egun osoa, mobilari begira, eta like txatxu hoiei kateatuta ematen duzula. Eta? Udaleku bat zuzentzen ari zara. Ardura bat duzu. Tira, begiratu. Toma, mezua! Ziur joango naizela, Maitia, zenbat sarrera eskaditzaket, lagun batzuk zu kantatzen entzuteko irrikan daude.
Ziurtzat jotzen duzu izango zarela bestuko duena? Zer moduz antenak gordetzen badituzu? Ikusi alduzu ez, tia. Pare bat koilarakada geratzen zen. Ziur badagoela gehiago nonbait. Ez da gehiago geratzen. Sorte txarra. Ez tarrirako behar dut. Gauero hartzen dut infusio bat eztiarekin eta limoiarekin. Wow, eztia eta limoia. 100 urte dituzu ala. Ahotsa pixka bazainduko bazenu. Etzen nuen playback egin beharrik izango San Juanetako kontzertuan. Afoniko nengoen. Barrandarik eginez bazenu. Zuri zea xola zaizu. Kantatzeko gai etzarenean, bertan bera utzi. Eta kantatzeko moduan dagoen beste bati utzi egiten. Ez egin playback kutre bat. Zuri adibidez. Zuk ez duzu bolo horien beharrik. Horretarako dituzu aitatxo eta matxo. Eta zu ikustera etorri nahi duten haien laguntxoak. Ez dizu hori esan? Badakizu ezer gaitik doan entxufatuta leku guztietara. Bere aita itzola izpurua da. Ezagutu beharko nuke? Gutxieneko kultura izango bazenu bai, opera kantaria da. Ez aldizute inoiz esan isilik askoz ere guapoago zaudela. Ez. Ahoa etxitare itxusi mortala zarelako. Hobe itxusia eta xarmarekin bere ustetakoa eta obsesiboa baino. Nahikoa da! Bera hasi da, Zuek biok elkarrekin egingo duzue mendeurrenari buruzko lana. Biharko. Zer? Eta ez da zigorra. Zuek biok elkar hobeto ulertzeko modua da. Besterik ez. Eta, zer moduz? Benetan, japoniar kroketa batzuk probatzeko esnatu nauzu. Ta koiakiak, zer iruditzen zaizkizu? Boa, bikainak. Non ikasi duzu horrelako zinatzen? TikToken, baina zein da zure gustokoena? Ez dira berdinak? Ez duzu alde antzematen? Batzuk handiagoak dira? Hauek ospinetako jengibrea daukate. Eta hauek egaluzele horreko malutak. Eta zein da honena? Ez dago honenik edo txarrenik, baina zure iritzia behar dut. Eta zertarako? Horrek ez du axola. Zerbait aldatuko zenuke? Pentsatu, mese. Bai, badago aldatuko nukeen zerbait. Zer? Plateren tamaina. Erretilu osoa jango nuke. Hain gozoa dago? Oso goxoak zauden kroketak. Ezin nion jateari utzi. Egia da. Oso onak. Nola dute izena? Doraiakiak? Ez, terillakoak. Takoyakiak! Saioa, Tori, gitarrako konponketak. Benetan, noiz egin dituzu? Ezin nuen lo egin eta goiz jaiki naiz. Oso ondo geratu da. Begira, ni hemen hasiko naiz abesten eta zu hemen sartuko zara gitarrarekin. Joango garen txegugelara, uste dut libre dagoela? Nik orain ezin dut, zigortuta nago, joritzekin. Baina hasi zu begiratzen. Zoragarri geratuko da. Zigortuta gaude zu eztiaren kontuagatik erotu zinelako. Gurasoek jakiten badute ez dudala eztia hartzen. Kamioi oso bat bidaliko dute. Benetan? Zerbait txarra balitz bezala esaten duzu. Baina nahiago nuke nik nire gurasoek nire musika zainbestek eskatzea. Ez dute nahi ni musika munduan aritzea. Ez dakizu zer esaten ari zaren. Nire gurasoek ezin dute gela berean egon. Nire kontzertu bat ikusteko ez bada. Kontzertu guztietara etortzen dira. Baina ez bakarrik ni animatzera. Baita zertan huts egiten dudan eta zer hobetu behar dudan esateko ere. Baina ez dakite izarren artean, baina ez dakite izarren artean, baina ez dakite izarren artean. Niri gustatu zait. Kaixo, zuri konpainia egitera etorri naiz,
Aspertuta nengoen zu, be. Txotxoloa. Guapa eta gainera kantari bikaina. Neska honek dena dauka. Kusi dituzu Instako mezuak? Gure argazkiak sekulako arrakasta dauka. Ba ez dut ezer begiratzeko asterik izan. Ba, beira. Juneidaren mezua. Wow, super albistea. Zorionak. Elejalde koldo galdetzen du ea elkarrekin gauden. Elkarrekin gaude? Noa zubietak dio. Eta zure ondoko mutil guapo hori? Hori zure anaiarekin agertzen nahi zen argazkian esan du, ezta? Beste bat. Aurten basakabin etzarete denbora galtzen ari, zorionak bikote. No, bale, ze lotxa. Eta hau? Mantxin, badakizu berria lutxa da. Ja, eta zu txiki horiek? Gure arteko txantxa bat? Ez alda arraro xamarra zure exak ligatzeko erabiltzen diren emotikonoak erabiltzea. Ez da nire exa. Nire lagunik onenetakoa da. Eta zu txikiak bidaltzen dizkegu elkarri, erabiltzen dituzten ezparri egiteko, besterik ez? Krak bat, Mantxin. Saioa, zenuke entxeatzen egon beharko? Maitane, lagunduko diazu zakua. Zertan ari zara hemen? Maitanek baimen eman dit. Zertarako? Paper kontuak, baina bukatu dut. Laguntza behar duzu zakuarekin? Bai, baina gogorarazi didazu nik ere paper kontuak dauzkadala egiteko. Eskerrik asko. Garazi, badakizu? Alaia dirudina baino neska hobea da. Badakit. Eta eskertzen dizut interesa, baina ni arduratuko naiz alaiaz. Horretarako nago hemen. Nola egin kurrikulum perfektua. Plantilla pertsonalizatuak. Haupa, eskultura ekarri dut. Sinaduratxo bat hemen? Baina, hau ez ustekoa. Nolatan zu hemen? Udaleku honetan lan egiten dudalako? Jakina, egia da. Barkatu, elkar ezagutzen dugu? Ena ezagutu? Nire zuzendaria izan zaitezen nahi dut. Andoni naiz. Arratsaldean libre, Polita? Polita? Ez dakit zer uste duzun, baina errespetu pixka bat eskertuko nizuke. Oi, barkatu. Matx egin genuen ez, pentsatzen nuen... Beira, Andoni, ez dakit nola esan, baina uste dut beste pertsona batekin nahastu nauzula. Ados, ulertzen dut. Ez duzu aitzakiarek asmatu beharrik. Badakit kalabazak onartzen. Baina, sinadura behar dut. Nola egin lagunak, lehen urratsa. Mosko, badukazu minutu bat? Era bat lanpetuta nago. Zer egiten? Ondo pentsatuta, badaukat minutu bat. Edo bi, zuretzat. Bikain, ze manesta saioa lanpetuta daude. Zu entzuteko irrikaz nago. Zure gustuen eta zaletasunen berri izan nahi nuke. Ados, ba, entzun. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Yes, I want to be in the number. Oh, when the saints go marching in. Zer moduz? Izugarria. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Yes, I want to be in the number. Gelditu, mesedez, gelditu. Zer gertatzen da? Junek esaten du lagunek beti egia esaten dutela. Gubiok lagunak gara? Noski. Gontzal, oso gaizki jotzen duzu. Auto batek harrapatutako katu bat bezain desatxe ginazara gitarrarekin kantuan. Manes eta saioak zugandik ies egiten dute bakarrik egon nahi dutelako, eta lagunak izaten jarraitu nahi baduzu,
ez izan nahin plasta. Nora zoaz? Zulo batean sartzera. Itxaron, lagunak garenez prestatuko didazu merienda? Aizu, barkatu, hemen lan egiten duzu. Hala uste dut, zergatik? Presakan ebil eta deskargatu egin behar dut. Hemen sinatzen badidazu, mesedez? Baina lorezaina besterik naiz. Ez dio sola. Paketea entregatu duela frogatzeko da. Ezin naiz hortik zehar ibili dirutza balio duen eskultura batekin. Etxaideren eskultura dukazu? Leire, dramoia. Dramoia nirea, zure matxa ezagutu dut oraintxe. Zuk bazenekien berak ekarri baltzugula eskultura? Andoni, horregatik blokeatu nahu orain. Zer esan diozu? Zer esan didan berak niri. Kanpoan dago. Zu arduratu eskulturaz, ni ikaslez. Nora hasiko da? Andoni, txoin, Andoni! Barregarria da Andoni, hemen dator basakabiko benetako zuzendaria. Andoni? 1924 urtean jaio banintz. Kepa Etxaideren kontzertu batera joango nintzen, utzi zizkigun abestiak entzuteko. Pelota. Tomate eder batzuk jango nituen. Pestizidari gabe zapore hobea izango zuten. Ziur nago. Munduari lehen bira eman zion hegazkina aireratzen ikusiko nuke. Kepa Etxaideren eskultura guztiak erosiko nituen. Garai hartan ez zuten baliorik, baina urte batzuk beranduago oso garesti salduko nituen. Ondo, Bosko, oso interesgarria. Tira, amaitu dugu aurkezpenekin. Orain, Ni falta naiz. Mila 1924an jaio banintz. Kaka bat izango zen. Alaia. Pentsatu, ez zenuten ur berorik izango etxeetan. Wifirik ere ez. Ez da kreditu txartelik ere? Emakume moduan ez nuen eskubiderik izango. Ezin izango nuke lan egin, edo kontu korronterik izan aitaren edo senarraren baimenik gabe. Ze fuertea. Eta ez dakit zuek, baina nik ez dut onartuko beste inork nire bizitza nolakoa izan behar duen erabakitzea. Beraz, nahiago dut 2024an geratu. Azken batean hemen bazakabin, ez da nik uste nuen bezain gaizki egoten. Txoritxo batek esan dit hitzaldi ederrak ematen dituzula. Zerbait nahi duzu? Zure marekin hitz egin dut. Ordu pare bat barru etorriko da. Jakin nahiko zenuela pentsatu dut. Zertarako? Berdin egingo duzu nahi duzuna? Zer idazten ari zara? Gauzak. Bar gaueko bezalako beste errezeta bat? Baliteke. Gauero egiten duzu. Chef profesionala izan nahi dut. Eta Baskulinari Zenterre gaztentza dituen sukaldaritza ikasketetan sartu. Baina hori oso ondo dago? Bai, baina oso garestia da. Eta badaken nire gurasoek ezin dutela ordaindu. Horregatik ez diete zer esan. Eta zer egingo duzu? Teka batzuk daude, baina lortzeko menu perfektua aurkeztu behar diet. Horregatik jakin nahi zenuen gure iritzia. Sentitzen dut lagundu ezin izana. Belarri ona dut, baina gustua... Lasai, moldatuko naiz. Ziur. Agian aurkituko duzu hemen lagundi ezazuken norbait? Aizu! Kontu zibili. Baitaztu ere. Sukaldean, ordu bete barru. Bakarrik joan. Gontzal! Orain ez, lanpetutan agon. Gitarrarekin zen modu zabilen ikusi nahinean? Lasai, ez dina traba bat izan nahi. Baina zergatik esaten duk hori? Oa manesekin. Zein egiten dinat ez dizu edala molestatuko. Ze gertatzen zaik?
Uda humanistairekin pasatzeko gogo handia ninan. Eta uste ninan bikote egin zinetenean oso guaia izango zela. Baina batzuetan aparte sentitzen hau. Zuen gandik, besteen gandik. Pasakabin. Baizea, baina ez izan argela. Orduanen hauntraba bat. Gontzal, nire lagunik onenetako haiz. Beti nahi izango diatirekin pasatu denbora. Baina, batzuetan Manesi eta Bioi gustatzen zaiguk, gu bakarrik egotea tarte batean. Ulertzen dinat. Txotxoloa. Atorrona. Zer gertatzen da? Zure interneteko lige bategatik bada, ni... Eskultura. Iritsi naizenean, Andoni ez zegoen eta eskultura ere ez. Zer? Desagertu eginda. Lasaitu gaitezen. Segura asko presa zeukan eta bueltan eraman du. Ai ama, fundazioa. Kaixo? Kaixo, Maitane, Etxaide Fundaziotik deitzen dizut. Begira, garraiolaria etorri da gaur eta... Bai, zera... Eskultura entregatuta dagoela dioen egiaztagiria iritsi zaigu. Zer? Esan nahi dut, bai hemen dago. Ederki, dena behar bezala dagoela eta eskulturarekin ez dela inolako arazorik izan baieztatzeko deitzen dizut. Dena ondo, basakabin oso efizienteak gara. Xetasun txiki bat hala ere. Duela hilabete batzuk izena aldatu nuen, eta ez dut gogoratzen Maitane izena jarri dudan ala lengoa. Bueno, ez dio axola, zein izenekin dagoen sinatuta, baina oraintxe begiratuko dut. Hemen jartzen du Aner Legorreta. Gontzal gisa joa, nimotxoak behar ditu. Gaizki ohituta dagoelako. Utziko didazu? Badakizu jotzen? Pixka bat. Baina, ez du balio barre egiteak, Aspaldian ez dut jo. Ez dut parri egingo. Ta gainera, naita ere ez duzu zure anaiak baino okerrago joko. Gaiztoa! Gelditu dezagun guztia, segundu erdi batez. Zarata honen erdian ez da ez errentzuten. Zenbat inertzia, zenbat sasirautzaie, nik bihotzetik abesten asmatzea bakarrik nahi dut. Hortzimuga begietan, orruako gau baten, gure drama guztiak ez ziren horren beste, abiadura bizian goazun erikune, nire kantu guztiak zure neurrira sorturik daude. Zure begi hoiek nire munduan kasgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babeskune. Zure begi hoiek nire munduan kasgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babeskune. Gehiegi pentsatzen dugu zer pentsatuko duten, lehen aldi gehienak aspaldi joan ziren arren, berriz entzun nahi ditut betiko kantu haiek, izarrei begira orduek egan aldegin arte. Zure begi hoiek nire munduan kasgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babeskune. Zure begi hoiek nire munduan kasgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita
barrurako gordetzen. Noiz hasi ginen, bihotzak dionari uko egiten, malkoen edertasuna, barrurako gordetzen. Zure begi horiek nire munduan kaskora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babeskune. Zure begi horiek nire munduan kaskora jartzen dute, eta horrela izan dadila urterik urte, eta horrela izan dadila urterik urte. Baizea, ni nengoen lehenago. Ez dut uste. Tratu bat genuen. Aurpegi ateratze bada, aretoa nirea da. Gurutzea, zuretzat. Sentitzen dut izartxo, baina badirudi sortea ez duzula lagun. Ni ez nintzateke hain ziur egongo. Saioak hartu du lekua. Nirekin abestuko du eta sekulako jipoia emango dizugu. Gustatu zaizu? Inoiz kantatu didaten kanturik politena da. Duo ona osatzen dugu. Honena. Aizu, eta elkarrekin parte hartzen modugu galan? Ze? Zu eta ni elkarrekin kantatzen, bikaina izango litzateke? Eraman egin dute. Ez dezagun oraindik ondoriorik atera. Banatzailea eskulturarekin etorri da. Anerrek jaso du. Eta azken orduotan ez dugu Aner ikusi. Horrek esan nahi du... Lapurtu egin duela? Kako, lapurtu egin du. Baina nola? Zaldauka txip bat orkatilan. Akabo nire zuzendari bilbidea. Poliziak txiparen jarraipen egin dezake. Deitu egingo die. Ez da pentsatu ere. Poliziak jakiten badu, fundazioak ere bai, eta gero prentsak, akabo zure karrera, denek jakingo dute milioiak balio dituen eskultura bat galdu duzula. Nik galdu dudala? Sentitzen dut leire, baina eneiz ni izan banatzailearekin haserretu eta eskultura abandonatu duena. Zerbait eteten dut? Bai! Aner, zertara etorri zara ona? Dentistaren gana noala bisatzera. Eskatzen duzuna egingo dugu, baina mesedez emaiguzu eskultura. Zer? Badakigu zuk hartu duzula. Nun daukazu? Hor dago. Jaso eta berela ekarri dutona. Kontu handi zibi barko duzu, Balio handiko eskultura da. Eta edo zeinek eraman zezakeen. Bai, jakina. Eskerrak zuzen den. Bueno, ez da ingaizki joan, ez da? Eskerrik asko etortzeagatik. Dena ondo, alaia ondo dago. Bai, lasai. Pixkanaka doa. Baina irekitzea kostatzen zaio eta berari buruz pixka bat gehiago jakitea nahiko nuke. Paseo bat? Bai, noski. Zegon, hasi ere ez gara egin eta arazoak dituzu dagoeneko? Ez da nire errua. Bizikletarik zaharrena eman didazu. Kaixo, zera, non hartzen dira bizikletak? Horko garajean. Joan naiteke zuekin? Baina ez da bizikletari geratzen, sentitzen dut. Berdin dio, ez dio inporta. Ez genuen uste gurekin etorri nahiko zenuenik. Lasai, eneukan gogo handirik ere, enaiz oso bizikleta zalea. Proposamen bat egin nahi dizut. Entzuteko pres naukazu. Argi dago elkarri gorroto diogula.
gorroto hitz gogorra da. Nik nahi dudana da, zuk bizitza osoko egun guztietan kakamokordo bat zapaltzea. Eta nik nahiko nuke zuk goizero nahastuta gatza botatzea esneari. Baina elkarren beharra daukagu. Jarraitu? Zuri kozinatzea gustatzen zaizu. Eta neska arrunt, tira, luxura ohitu gabeko pertsona izateko ondo kozinatzen duzu. Eta zuk jazteko duzun gustu txarra gora bera... Polonek zuk baina gehiago balio du. Gustu ona duzu jate kontuetan. Zure aholkuak nahiko onak izan dira. Nahiko onak. Zuzenak. Onak, oso onak. Akordio batera irits gaitezke. Zuk kozinatu eta nik nire iritzia eman. Bidezkoa da. 30 euro afariko. Zer? Deskontua egingo dizut hasi berria naizelako. Ba, nire iritzien prezioa da 40 euro. Zu hasi berria zara, baina ni eskarmentu handiko gourmet aditua naiz. Ados. Ni kozinatu eta zuk iritzi eman. Baina horrek ez gaitu lagun bihurtzen. Ez da pentsatu ere, inorken hau zurekin ikusi behar. Ez da ni zurekin ere. Inoiz ez. Jo naiteke zuekin. Enaiz oso bizikleta zalea. Pringatua! Eta? Umetan orain bezain lotxatia zen? Bai, orduan ere lotxatia zen, bai. Baina, irribarrez ematen zuen egun osoa. Zure irribarrea dauka. Bai, hala diote bai. Eta genio txarra noren handik atera du? Noren antza du gehiago? Begira, Garazi, ez gaizki hartu baina, ez dut ulertzen zertara atorrena guztia. Zuk alaiari hobetzen lagundu ahal izango zeniola esan ziguten baina, orain, enago hain ziur. Alaia, zer gertatu zaizu? Jo egin zaituzte? Ondo nago. Utzik usten. Baina, zer gertatzen ari da hemen, Garazi? Ikusi dudana ikusita onena izango da Alaia nirekin etxera eramatea. Ez da pentsatu ere. Maitia, goazen autora. Bidean hitz egingo dugu. Ni hemen geratuko naiz. Hau ez da eztabaidagarria, Alaia. Barkatu baina bai, bada. Gizarte zerbitzuek Alaia nire ardurapean utzi dute. Beraz, nik erabaki beharko dut zer den honen aberarentzat. Ba, dirudi begiko zaituela, ez da? Kasu egin behar nizun. Barkatu. Divertigarria izan da ikustea zure genio txarra nola ateratzen duzun ni ez naizen beste batekin. Eta zuri ze gertatu zaizu horpegian. Zure zakoak eraso egin dit. Benetan. Ez du graziarik, sekulako mina ematen du. Enkargo bat egin behar dut. Eta zuk izotza jarri kolperelekoan. Tira.
Ondo ikusten zaitut. Zulo honetan egoteko enamaik gaizki.